Proportzionaltasuna eta Talesen teoremaren adibide bat ikusiko dugu oraingoan. Irudi honetan ikusten dena, ikusi beharko litzatekeena da Eiffel Torrea hemen. Eiffel Torrea 324 metro neurtzen dituena. Hau ni naiz, 1,6 metro neurtzen ditut, eta hemendik honaino 2 metrora daude. Eta jakin nahi dugu zenbat distantziara nagoen ni Eiffel Torretik. Orduan, honetarako aplikatuko dugu Talesen teorema. Ikusten duzuen ez hemen, bi triangelu sortzen dira, biak berdinak direnak. Hemendik ni zeharkatzen bat, eta hemendik dorretik beste bat. Angeluak neurtuz, eta marra zuzenak egingo banitu, guztiz berdin eta berdinak dinot proportzionaltasunaren inguruan izango zirenak. Orduan, badakigunez biak berdinak direla Talesen teorema aplikatu dezakegu. Honetarako zer egingo dugu? Datuak jarriko ditugu dagokien lekuan, marrazkia egin ostean, hori eginda dagoia da. Horren ostean, deitu egingo dugu marra bakoitza izen batekin, altuera txikiari deituko diogu A, eta altuera handiari A'. Zergatik? Berez, biak direlako altuera, baina ez direnez zenbaki berdina ezin dute izen berdina izan. Eta zabalera txikiari B, eta zabalera handiari B'. Orduan, orain idatzi egiten dugu Talesen teorema, zati A' berdin B zati B'. Eta ordezkatu egiten ditugun datuak. Kasu honetan, marrazki dago, ez da ikusten dugu A dela 1,6. 1,6 zati A', 324. 324. Berdin B, 2 metro direla, zati B'. Ezagutzen ez dugun neurria. Orduan, orain egiten ditugu eraiketa gurutzatuak, eta horrela lortu aldugu. Egin aldugu pausuz pausu, baina egin aldugu bider 324 zati 1,6, eta berain ematen du zen. Ikusiko dugunez orain egingo dut eraiketa osoa, pausuak jarraituta leku berdinera helduko ginateke. Orduan, 324 pasatuko dut bestaldera, 1,6 izango da berdin. Bider 324, hemen zatitzen dagoenez bestaldera pasatuko delako biderkatzen, eta zati B'. B' pasatuko dut bestaldera, 1,6 bider B', berdin bider 324, eta azkenik 1,6 pasatuko dut bestaldera. Biderkatzen dagoenez, zatitzen. Eta jada isolatu dut B', eta bakarrik geratuko zait egin beharreko eraiketa. 2 bider 324 zati 1,6. Eta hemen esan dizuedan berdina gertzen da. 2 bider 324 zati 1,6, eta honen emaitza izango da B'. Eta honen emaitza 405 izango da. Beraz hemen duzue Talesen teorema aplikatzeko adibide bat.